gustatzen da. Benito joan. Marizulo urritako aurrera aterako duen lanik garrantzitsuenetarikoa izango da. Luis Mari Zaldua, herriko historian aditua, atal horretaz arduratu da. Baina hasieratik abiatu gaitezen, zergatik Marizuloren izenburua. Bueno, ba, izaiten ondu ginean, ez? Zein izan ziteken emanaldiaren izenburua. Eta azken batean, bueno, Marizulon aurkitu zituzten lehen urnietarren aztarnak edo hondakinak, eta bestalde, bueno, ba, emanaldian ere Marizulok berak Leizezulo bezala ba, protagonismo pixka bat ere eukiko du. Eta bestalde, ba, nik usten dut urnietako ondararen barrua ba, Marizulo izan daitekela gauza ezagunetako bat. Horrexegatik ez beste gatik. Lanak historiako zein pasarte jorratzen dituen jakinei baduzue, Zalduak aurrerapen bat emango digu. Hala ere sorpresak egongo direla esan beharra dago. Gina historia aurrea aipatzen dugu. Gero aipatzen dugu baita ere beste garai bat oso interesgarria eta da Urnieta herri buru jabe edo herri berezitu bezala sortu zen garaia, hori ere aipatzen dugu, jakina karlistadak ere aipatzen ditugu, gero baita ere aipatzen dugu 20. Gizaldiaren hasiera ere, hor Belle Époque edo esaten zaion garai hori, eta horraino kontatu diezazueket. Marizulon dakigunez, hiru atal desberdin jorratzen dira, dantza, musika eta antzerkia. Bateratzerakoan, zailtasunak ez dituztela izan, azaldu zuen Zalduak. Jendeak askotan galdetu izan du zer den antzerki musikala, musika dantzarekin edo zer, Zalduak argi dauka. Zenbait pertsonak guri galdetu digute, esan digute, bueno, baina hori zerta, hori zerta. Antzerkia musikarekin, emanaldi musikal bat antzerkiarekin, dantza emanaldi bat, eta gure erantzuna izan du da. Eta zergatik izan behar du zerbait. Azken batean, beti daukago joera, ba, gauzei etiketak jartzekoa, ez da? Eta seguraski, ba, honek, emanaldi honek eukidezaken etiketa bakarra da, ba, Marizulo dala. Eta Marizulok, ba, bere personalia dauka. Bukatzeko eta edonor txango interesgarria egin nahi badu, eta gure herria hobeto ezagutu nahi badu, hona hemen datu pare bat. Marizulo izen berdineko baserrian kokatzen da Besabitik 100-200 metrotara. Bertan lehenengo urretarren aztarnak aurkitu ziren. Hondakin hauek orain dela 5300 urtekoak dira eta urnietako ondarerik garrantzitsuenetarikoa gainera. Zalduak esan duenez urnieta ezagutzea herria gehiago maitatzea da.